Bueno, eguerdion danori, hemen gauz barriro mungia zainduk dinamikako bigarren bertso saioagaz, takete batera antolatu deguena, eta gaurkoan bost bertsolariko taldetxue topadugu, Asier Legarreta, Ibon Larrazabal Larra, Jone Larrinaga, Mikel Goiriena, eta Aitor Esteban, etorri jakuz gaurkoan. Orduen, bueno, beste barik agurrekaz hasiko gara, eta horixe, ba, hasi. Korrika arakatu etxe ingurua, ta barriro hartu dot sofan segurua. Heldu da barriz bertxoz asteko ordua, begiek pantailan ta bizkargin burua, bizkargin burua, bizkargin burua. Pasatu da aste bete, notizionak desente, gaurtik aurrera normaltasuna usaindu daiteke, online saioak galtzeke, ta plazak ez dagoz merke, astero-astero igual saio bat antolatu geinke. Astero-astero igual saio bat antolatu geinke. Egoera hau inorentzako ez da bape erosoa. Atzo buelta bat bizikletan ta polizian erasoa. Karnetik ez da segiduen arek emoneiostan pasoa. Bertzolaritzak noz emongo dau bizikletaren pausoa. Bertzolaritzak noz emongo dau bizikletaren pausoa. Aitor, mikroa amateta ekozu. Barikua san egun gorria, danon maiatzaren bata, zapatuan bemendi buelta bat, astirotza ze ataka. Ta gaur domeka eguerdi batez, arraro egiten jata. Aste osoa suertatzen dabil, hilabete konfinata. Aste osoa suertatzen dabil, hilabete konfinata. Amaren eguna eta bizkargi eguna. Argi dago etxean lotu behar doguna. Ez ara aspertuko haien laguna. Online izango dozu bersoen jarduna.
Bueno, eta agurren ostean, ofizioak hasiko gara, baina ofizioak hasi baino lehen gogoraziko dotzuegu, erronka bat jarri dugula entzulientzako, gaur errepikatuko da, aurreko saioan egin zanatako gai bat, orduen, asmatzen baduzue eta parte hartzen baduzue sare sozialetan, bale? Bale, lehenengo ofiziorako, Jon eta Larra, Mungiko Herriko Tabernan zauzie, goizero lez kafia hartzen. Igual, akabuko aizen leike. Andien? Bai. Itxialdi ostean bueltatu gara, biok genuen irrika, taberna honetan ze oroitzapen, ta ze boera polita, baina barriro ipini jaku, guri oingoan larrikinka, hemendik bere urtengo gara, sormena erabilita. Ba bai, egoera latza pasata, ez da izan barriketa, ta bitartean audientzietatik horrelako errezeta. Ez da erraza momentu hontan guk dekogun papeleta. Ai, baina lasai txarrauetatik bere urten gara eta. Bai, izen bere herri honetan antza dana da delitu, gure tabernak itxita behar jat, bihotzan iri erdibitu. Baina inbestean ta inbestegatik, garen ez hemen aritu. Itxita ere herri honek beste mila borroka baditu. Barriro bere etorri gara gure herriko tabernara. Ta mehatxu bat geure ganean, hortik kontuak atara. Hau behin betiko, zarratuteko, badagoen ez ikara. Itxialditik urtenagatik, entzerratu egin algara. Ia entzerrauta gauzen dinozu, egoera da bitxia, baina ezin dugu beste behin euki gure burua itxia. Beste lau gauzez erantzun leike, naiz zuzen
sartu gezia, izten badatoz manparaz, eingo dugu herria resia. Ba, bai aldogu, hau edo beste, eginta dana nastu. Beste aldetik gauza honik ez da, ezer etxaku erraztu. Baina kafea hartzen gabiltza, ta lagune ez ahaztu. Nire azukrea oin pasatzea, bestela kafea garraztu. Vale, oin beste hirurontzako ofizio bat, Asier eta Aitor, pizukideak sarie, eta konfinamendu hasi zanean, Mikel izeneko tipo batek YouTubeen emoten zeuzen gimnasia saio batzutera apunte zinen. Eta jarraitzen dozu egunero beragaz batera gimnasia egiten. Bapatean Mikel berbaz hasi datzue pantailan beste aldetik, ze hori bi hori. Mikel, mikro. Zer, neusien? Txikerrean ikusten, nik hemen, ez da? Norteko ferrokarrile. Venga, norteko ferrokarrile. Hori, hori, aktorren gogokoa. Apa, txirrita. YouTubeen bideoak igota, danak jartzeko atope. Azikera niru sentadillan, gero barpi eta trote. Ezin jarraitu zabiltz azier, olako xerik baote. Beroketan baino ez gauzetan, animo biei bikote. Konfinamentuan sartu eta gukirol eiteko plana, Asierrek ta biok egin dugu, Mikelek eindako dana. Bere ariketa ta sentadilla, lusaketa ta esana, baina ez da nahikoa konpentsatzeko janta edan doguna dana. Mikel YouTubeen ikusi orduko, ninekatu anaz eta, deporterako oso zalea, ez baitogu legarreta. Izerdi plaietan azinazta, ito beharrean tarteka. Ederto baten lizutu joa, ene lagun garri buelta. Asier buruan zinta jantzita, aiama hause sorpresa. Aitor barriz atope jarri da, eskuan amar bat pesa. Alanda bere ezinean dabiltz, juramentuta erreza. Entrenamendu ostean biek, utxitu dabe despensa. Bai, ikusi leikeskina baten, gurea dan trago pila, ta ostera abdominal egiten, zelau tripa boro bila. Nik protesta bat egin gura dot,
ez da asaltzen fasilla, asierrek uskerra bota dosta, ein orduko sentadilla. Uskerra bota orduko aitorrek, zundea deuko orpoan, zer zabiltza ene laguna zie, esan doztela atoan. Proposamen batek garriko dut, ene laguna gaurkoan. Mikele garri behar aukagu, egon gelan direktoan. Direktoan egon baino beto, nau pantaiatik begira. Berba asko egiten zabizen, saiatu gaitezen tira. Asierren uskerrak eta kristo, hemen orain nabari da. Desbariatzen hasi gara eta gaurkoagatik aski da. Ba gaurko saio azeko gorra, ta suerta jaku kaltera. Sentadiak eitean asierrek, uskerrak botato pera. Eta gu saltoka benganean, erdi horeka eta batera. Beko ausokoa etorri jaku, herri eta egitera. Mikelen YouTubeko klase, astoratu da bemeinaka, eta bera zarataka hor dau, garkoan eman ez matraka. Hainbeste sentadilla eginda, niri arnazia falta. Lau bat kilo argaldu naiz eta orainen behar naiz hidrata. Bale, oin danontzako gai bat, azken egunetan, notizie dugu Ipar Koreako Kim Jong-un presidentia desagertuteko ule. Iaz, bakotxak zete hori deko zuen nondik ibilileien, zertan da bilen, bertso bana botateko, bale? Ba, ordena, ba, gaztienetik sarrenera edo, nahi dozuen moduen. Ze doinutan egingo gu? Libre, ¿está? Bota bat, Jone. Segusune. Es, Mercedes. Rirola, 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 lera. Vale. Ez da behaurkitzen tadano gagoz, non ete dauen berezaren, naizta ez dogun berezer behar, naizta dogun gure etxai. Naiz nie naizen egia ote, dan orain esateko gai. Koronavirus hartuta dago, ta ez tabe ona hartu nahi. Oraingo hori zein gendun baina, Kim Jong-un edo Kim Jong Il, nire ustetan ibiliko da, hau oporretan hain tranquil. Koronavirus asunto hori, ateradako borobil. Ta inkognitos muga pasata,
Ego Koreatik dabil. Olau orban bat urten eiako, berariantza izterrean, ta medikuak etxera eroan, ta ez da behitxi bazte herrean. Konfinatuta daugisa joa, gero niles derrigorrean. Putin dekola berezkumanta, trampantza berezkerrean. Tipoa beti ibiliako, eraganora bakoan, tabertakoek zeru erdian ikusi deure atoan. Jupiter bueltan omen dabil hau, erdi trostata saltoan. Misil batetik araia urtia, jostailu bat salakoan. Kim Jong-un Ipar Koreatik be, alden dua jaku egan, bizi modua juergan dabilta, pasatu az dau primeran. Ikusiko da leku askotan, argazkitan dago juergan, txakurtxu bigez etxe azpian, lengoan ikusi neba. Vale, Ederto, beste ofizio txubet, Larra eta Aitorrentzako ingoan, bakotxak konfinamendue aldeuen moduen daroa, bale? Aitor, zuk zeure burue auzoko di residente moduen izendatu dozu. Zure aurrean bizian Larra, guztiz moskeata dekozu, balkoian espini niten deuelako, eta erritmoa galdu erein eiten dotxe zuleko. Errepetio bainat? Bale, bakotxak konfinamendu aldeuen moduen daroa. Aitor, zuk, zure burue auzoko DJ residentetzat dekozu, izendatute dekozu, bale? Zure aurrean bizian Larra, guztiz moskeata dekozu, balkoian espini niten dabilelako eta erritmoa galdu erain egiten dotze zuleko. Musika jartzen dozun bakotxan. Adido, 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 horretan Aitor. Vale. Venga, dale. Tarteka zuk kirola ta tarteka siesta, tarteka janaria ta tarterka festa, bizikletan ganean ritmoaz protesta, tangoa ez badozu nahi, jarri neike eska, tangoa ez badozu nahi, jarri neike eska. Eska jarri eskero, ni neu bero, bero, tangoagaz ibiltzerik, ezazu espero, aujetak deuko daznik, tangoa ta gero, ta Maurizia jartzean, zenba amaika endredo, ta Maurizia jartzean, amaika endredo.
Ba, Maurizia jarri eta posik gagoz zu bizikleta horretan ostera hain alboz. Hainbeste triki eta kopla eta ardoz, arin, arin jarrita, porru eginda zagoz, arin, arin jarrita, porru eginda zagoz. Panderoa gazdabil, hause erdiz erdi, ta zoritzarrez nitzat, hainbeste izerdi. Iruditzen zait hause, bota behar dot, bota behar zilegi, batioak dekozuz niretzat larregi, batioak dekozuz niretzat larregi. Batioak topera, dekodaz aukeran, zuk joan nahiko zeunke, barriz aldatz beran. Ba urrengo kanta bat, pentsatutan eban, laboan txoria txori egin daizun egan, laboan txoria txori egin daizun egan. Horregaz baina gian, joango naz astiro, ta ezin preparatu, ez turta ez giro. Iminidozu amen, amaika motibo, baina baietz nik emon, holan positibo, baina baietz nik emon, holan positibo. Vale, beste hirurontzako gaie. Bueno, COVID-19 egaz, dakizuen moduen fake newsek be asko edatu dire, honetan egunotan. Eta Jone, beste bion arreba dala, betiko lezetor datzue, gaurkoan beste fake news bat edaz. Bueno, berak ez daki fake news dan edo ez, eta horre etor datzue, antzadalez irakurri deu, berakatzak jateak, antza virusen gatik babesten doskule. Eta zuk hasier, berane bazarela, betiko lez sinestu itzentzezu eta babestu itzentzezu, baina Mikelek zuk ez dutzezu sinesten. Eta esaten txezu ez sinesteko olako barrizek lehiduten deusenien. Bale? Ingo dugu iru puntuko koplea dolan? Bale. Bai. Bizi. Irola, lerolera, lirola, lirola. Jone, igual zuaz tensara, ez da? Bai. Eskerrak leiduteko dekoten dotea, ta zukaldean nazen ona ze sortea, geur bezkalduko dugu berakatzopea. Lehen zan kipula eta gaur da berakatza. Notiziak barrizten zabiltza zu antza. Ez errezta konpontzen ta kriston kiratxa, ta kriston kiratxa. Berakatzak jaten zu, Mikel pausuz pausu. Ez etzean zabiltza, betiko legezu. Bengoagatik egin arrebarikazu, arrebarikazu. Mikel kontra eroaten zara horren trebe, baina
Nik egina bazkaldu bada espada bere, bada espada bere. Fake newsetan sartuta arreba maitea, zure antzera dabil Trump presidentea, odolean sartuta ark detergentea, ark detergentea. Egia esango dauzu, Mikel Txubarruti, Jonek arrazoia du dinotzu zergati, guzurregi bihurtzen da Joneren agoti, Joneren agoti. Beti sinestea be ez dugu sanoa, baina laguntzea da beti nire asmoa, ta beste hiru irakurtzen ointxe bertan noa, ointxe bertan noa. Beste hiruren bila begira, begira, arreba helduko da laster urrutira, honek sendatu baiet munduan kobida, munduan kobida. Berak atzaiateko esan dauzku sarri, Mikel Kiratzagaz dau hortxe baragarri, erremedio gehiago harinen ekarri, harinen ekarri. Vale, oin atzekoari bertsoa botateko zeurilarra ipiniko dutzugu. Hilabete nostien, konbentzidu dozuz zeure kuadrilekoak, osea beste laurek, konbentzidu dozuz, bideodeie egin eta bintzet arpeiek ikusteko, bale? Bueno, egin dozue bideodei hori amaitxu da, eta oin konte bidozu, zelan ikusi dozun bakotxa, eta bueno, bestiek erantzun, ba, zeuk esanekoari. Bale? Barkatu baina, errepikatu ja. Bai, atzekoari bertso bat banabotateko, bale? Hilabete nostien, konbentzi duzu zure kuadrilekoak, direla beste laurek, bideodei batein eta behintzet badabe arpeiek ikusteko, bale? Eta, bueno, amaitu da bideodeie, eta horren ostien, ba, ontsez abiz kontetan zelan ikusi dozun bakotxa bideodeian zehar, eta apur bet kontetako kontuek eta bestiek ba erantzun. Bale, doinure bat olan, mutriak? Eta neskak? Eskerrik asko. Etor? Txirrita? Venga. Txirrita eldala. Zaharrenetik hasi behar dut, egia esan nola uka, ez dotela baja hain zan ikusi, ez dagoela piztuta. Konfinamentu sasoi honetan, ba eideko hainbat burruka. Pantailagatik izango da bai, baina dau mejoratuta. Mejoramendu itzela dakar,
Ene laguna etxeak, ze gauza ederra holan jatzea, erakusiaz atzeak. Albo batera itxi daigu zan, sofan orduak paseak. Aspaldi baten galduak ditut, Mikelen espini klasea. Ta Aitor bere erdi narrasta, hain egoera justuan. Ez dot ikusi sasoi baten lez, beran bajoagaz kantuan. Igerri dotzet ikusi orduko, lehenengo minutuan. Desesperauta eidagoela, suizidatzeko puntuan. Mikro, Aitor. Mikroa. Egia esan ni posin nabil, anbotoko ikusmiraz. Otzandionetan plantatu nintzen badakizue danok igaz. Suizidatzeko larra laguna, momentuz eskontan igaz. Horretarako oso gatz dekot, primero baten bizinaz. Da Mikel bere dirudienez, egoeragaz itxota. Andrea eta biak bakarrik, ta erlazinoa koloka. Bi aste barru aite izango da, baina ez totzo inporta. Potroetar arte eidago eta zarratu egin da utxorrota. Etxe barruan danok dekogu aspaldi ontan kondena. Ta zenbat gauza gertatu diren etxe honetan barrena. Bi aste barru aita izango naz, zure esaldi zuzena. Taukeratu dot aita izateko justu sasoirik onena. Ta Jonek bere lagunen partez, oin jaso barik bizita. Arrastidanak antolatuta, beran neberagaz zita. Hor ikusi dot whiskia eskuan, sofa batean jarrita. Kolorez kasai gerri dotzet, egongo da zirrotika. Besteak zetan gabizen esan, ta zureak isildu ara. Alkolikorik badago hemen, larra horixez.
zeuzara. Alanda bere oingo honetan, ez deutzut jarriko traba. Parrandain eban atzo gauean, resakata logura da. Vale, oin hasierrentzako bakarkako txubet, pare bat bertso botateko, vale? Okay. Laurogeita hiru urte betetan dire geur, fasistek Bidebieta bombardatu zeurenetik, vale? Alanda bere, zuk geur entzun duzu lehenengoz, Severi Mardaraz, orduko historiek kontetan. Zenbat utxune deko guz gure memorian? Beterik dago bide bietan, bideko bidea odo Olias guztiako nakaren arkabia bitima asko inbaritau anonimo tan ordia baina barruak zeo zer dinoz, abestuteko kordia, irabazlek idazten dabe, beti bezela historia, irabazlek idazten dabe, beti bezela Fatistek esan daben danakin euskaldunok eskauz ados jende zibila bombardeatu ta txikituaz apropos. Hainbet urtean egoera hau, ez da aldatu kauen zoz. Gure amomak esaten eban, ez dela gertatu inoz. Gure bihotzean bizirik badauz, danak bebizirik dagoz. Gure bihotzean bizirik badauz, danak bebizirik dagoz. Vale. Oin larrantzako beste bakarkako bat, vale? Laro gehiagun baino gehiago pase dire Zaldibarreko Zaldibarren zaborazpien Alberto eta Joakin lurperatu zirenetik. Alanda bere, hauteskunde deialdiek bilaketak baino arinau doala emoten dugu. Hainbeste aste
pasatu dira. Ta non ote da altxorra, bilatze lanek segitzen dute, egia santua horra, baina herriak aurrera egin, beharra da derrigorra, herri euskaldun da jatorra, herri euskaldun da jatorra. Badekot nik neuk herri ontako jente xumeagaz zorra, albo batera itxi behar dot hildako akta zaborra, hildako akta zaborra. Lehendakari lez, kontu honesek, naizta duen antzia, kaka ugari tragau beharra, dotela aldairentzia. Jenteak baina ez dau eduki, nero negaz pazientzia. Gatxa dauri ulertzia, gatxa dauri ulertzia. Lendakariona izan nazeta, zelau balio erantzia. Benetan orain ikusi behar da, zer dek, hemen zer duen garrantzia, hemen zer duen garrantzia. Vale, oin zuretzako Ione, gai bat, bakarka aiteko. Zu zaintza zarean sartute zauz, bale Ione? Eta konfinamendua zizanetik, arrisku taldekoa dan pertsona bateri erosketak egiten zabiz. Gaur, egunen horlez, timbrea jodozu, eta erosketak lurrean iztera zoaz. Zure sorpresarako, tarta bat itxidotzu mezu honegaz. Mil esker. Nahikoa deuke etxe barruen, bere pazientzia mantenduz. Inguruko telefonotik bakardadea leunduz. Eta pastel bat eindeuz, nire laguntza ordainduz. Ez dakit ondo ulertzen duen, ni nabilela azainduz.
Nire lana ez da inor laguntzea, ez dut mesedea helburu, ta nire antzera herri honetan dira beste 11 buru. Elkarrekin ta elkarren gandik esten hasi behar gara gu. Langileak eta herria zainduz txipa aldatu behar dugu. Horregaitik gaur berari tarta utzi diot azkenean, ta saldu diot enagoela bere hobe beharrez lanean. Mesede bat da, baina eiate ezer kostatu finean, seguru bueltan ekar leikela zeo zer behar dodanean. Vale, oin Miken, zeuretzako irudi bat erakutsiko dutzut, vale? Bueno, leiduteko ebadeko zeu zer, ia lortzen badugu ikustia, bai? Berbaingo dut bitartien. Ikusten da handien? Ikusten da? Ikusten da, baina bai. Bueno, irakurtzeko beste... Irakurtzeko beste ez. Vale, oso ondo. Irakurri dut. Normaltasuna entzuten dugu, hori bai berba apala. Berba batetan aurki dezake, bai semantika zabala. Betiko legez gaurkoan bere, ogi bilan indoala, izuna jasota erantzuna, epaiantzako doala. Normaltasuna deituko dute, baina hau ez da normala. Trarai, larai, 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 baina hau ez da normala. Guk paseatzen urte nahi dugu, orain gure herri bueltan. Baina isunak goraka doaz, antza sasoi ilunetan. Sinestezina iruditzen zait, egoera hau benetan. Baina kanpora aditu barik, aditu hobe barrenetan. Ze polizia txarrenak dagoz, aspaldion balkoietan. Trarai, larai, larai, larai,
aspaldion balkoietan. Paseatzera irtetze hori, guztiak modu askean. Ez gabiltz hemen gauza arraro, lortu ezinen eskean. Legean kontra nabilelani, polizi baten ustean. Alanda bere harrapatu nau, gaurko hontan ez ustean. Normaltasuna bueltako alda, dana pasatu ostean, trarai, larai, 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 dana pasatu ostean. Vale, Berto. Aitor, zeuretzako azkeneko bakarkakoa, vale? Marijata zara. Eta almazenean gordeta zauz, lasai, lasai. Entzun dozu, aurtengo jaiek ez direla izango bardinek. Igezko jaiak amaitu ostean, ondino zintzur bustia. Biltegi honetan pilatzen nabil, hautz ugerra ta lustria. Birusen batek hartu dauela, antza udara guztia, ta ezin danez batzordea eratu, ta egin egi, ta egin jaian estia, itxura danez ez dot ikusko, bagilako eguzkia. Bagileako eguzkia. Jendea dago luzaroetzean, eguzkiaren inbiditan, gure gogoa trago luzetan, ta Irlandez aldeko pintan. Mungi ugari bagil osoa, jai ezinezkoen irrikan, baina betiko ez gara egongo, ospakizun bako kinkan, urrengurteko San Antontzua, lusako da aste bitan, lusako da aste bitan. Erto, ba, oin amaitzen joateko iruditzen badatzue inguz buelta batzuk puntuke, librian? Nahi dozuen ordenean edo zebok organiza?
Bai, ordena Jone hasitxe, ezta? Eta gorantza. Sí. Ez nezaltzaian ean? Bai, baina errepita be Marik. Betian. Azileik beste bat? Itxi azken. Neko orain emongo dut lehenengo puntua. Zein da asuntua? Ordena aldatzea eidogu kontua. Bueno, goitik berantza ondo ulertua. Eskerrak deko zuen kriston talentua. Jone gaur egin dozku lehen pekatua. Jone gaur egin dozku lehen pekatua. Gaztaroa eidago ai konfinatuta. Merkauen kalkuta. Larra ikusi zaitu da apur bat galduta. Ordena iraulita, dana ahaztu da. Hasier dabil gaur bizi aurrea hartuta. Gran reserva bihurtuta aspaldidekuta. Gran reserva bihurtuta aspaldidekuta. Reserva ikusten dut titular modura. Politxo gustura. Nik hemendik aurrera edango dut ura. Ez dakit noiz joan behar nazen ni barrura. Zerredaten dozuen ez deuste ardura. Uran katilue hartu eta whiskie barrura. Uren katilue hartu eta whiskie barrura. Asier Aitor Talarra. Mikel eta Jone. Hau da zorione. Asier. Aitorrek dinua alez, hau ote da brome. Ez dakit ni horregaz nagoen konforme. Zelau doinu zatarra, eta zenbat zorne. Errima aingatxabe ez gendu nahiene. Errima aingatxabe ez gendu nahiene. Pentsetan dut nahikoa, deko gu gaurkoan. Esan zu atoan. Larra pasatu eginda, Asierren ganen saltoan. Ez gabiz bape ondo, bersoen jokoan. Hemen gabiltzez bostok ezin bukatuan. Txandak errespetetan ikasitakoan, txandak errespetetan ikasitakoan. Zeuri toke jatzunean, enzu txanda pasa. Ta esan aingatza. Gure ebalakoarek sakondu arnaza. Dana enredetako Jone da kapasa. Bai, baina badeko daz beste lau ataza. Kendu barik ete dau atzoko lebatza. Kendu barik ete dau atzoko lebatza. Liburu asko dozu ez zuon hormen kontra. Ezin dodaz bota. Erdiak leidu barik seguru dagota. Nirean liburu askorik ezin zeinketopa. Irakaslea naizta botako zuet bronka.
Emoten dau onlainko Durangoko azoka. Emoten dau onlainko Durangoko azoka. Baina hemengo hauek ez dekogu salgai. Emoten deuz doai. Danak irakurtzeko bera ez talako gai. Afizinorik ez du irakurri nahi. Resetan liburua besterik ez dut nahi. Ba horretako batzuk hemen dekodaz bai. Ba horretako batzuk hemen dekodaz bai. Arazo teknikoren bat eduki dugu eta agurrak hasitziko dutzuegu. Bale, gaurkoz, eskerrik asko bertsolari hoi eta entzule hoi hemen egotearren, gauri entzuten, eta animetan dutzu egu sare sozialetan idaztera, eta beharrezkoa bada be, asmatu bado zue zein izen dan pasaren azteko gaie, ba, iratzi. Bale, ados, ba, hori agurrek asisten dutzu egu. Mungiko herritar, zaindari silpeko lagun, ez ezagun, zein ezagun. Egunen baten herria indartxu, barriz topatu dezagun. Ingurukoekin zaretu eta danak alkarregaz jardun. Danak alkarregaz jardun. Urkuiu zein marijata, edo gibila eskapa. Espininean zemarka, milesker beinat eta garazi, gaiak ondo atarata. Oitura ederra bihurtzen dabil, gustora egon garata, gustora egon garata. Naiz da estan joan, perfecto, egidanak esateko, jardun beharra dut terko, egia esan, enintzen jaio, lendakari izateko. Nahi badozue urrengoan bere gehiago eta hobeto, gehiago eta hobeto. Oilaneko saioarrotzak, batzuk luze, batzuk motzak, gure aspaldiko abotzak. Gaurkoan gogoan edukidodaz, eskualdeko holtzak. Ta eguneko aize freskoa, bertsoari nik sordotzat. Bertzoarinik sordotzat. Izan neixue pazientzi, ezin gara joan igezi, ene lagunak hartu denbora ezeizue etxi, irten bideak ez ertzi, bizitzeak du merezi, ohartu orduko izango gara, libre biarretzi,
Oartu barik izan zango gara, libre biarretik.